bazen behin jirafa txiki bat. Mundura sortutako lehen jirafa zen. Ekialdeko Afrikan bizi zen. Bere lagun onenarekin, errinorekin. Egunero, egunero, janari bila ibiltzen ziren. Baina eguzkiak gogor jotzen zuen eta lurra lehor lehor zegoen. Inon ez zegoen janaririk. Tripazorriak. Oseak nago. Eta banekien. Dendak itxita. Berandutu egin zait, azkeneko momenturako utzi dut, eta dendak itxita. Ozkailua, utxik, despentsa, utxik. Osongi, ha, ha, ha. Zer egingo dut orain? Zer egingo dut orain? Ea. Ez. Ez. Honekin oso urrutira ez. Honekin ez da ere. Gatza, benetan gatza. Boniatoa. Kokoa? Ongi. Nola, nork diseina ote du, kokoa, goseak ez egon norbaitek seguro. Zer egingo dut, zer egingo dut, ea. Badakit, askaldu dudana gogoratuko dut, eta horrela, badirudi berriz ere jaten ari naizela. Ea, zer izan da gaurkoan fruta macedonia. Sagarra. Platanoa. Laranja zukua. Honek ez du funtzionatzen. Pentsatu, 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 goseari nola aurre egin. Zer egingo du... morenitoak, morenitoak. Baina ez dauzkat eta ez da egokia afaltzeko urbi. Ea, ea. Laguntza eskatu, kontxo, laguntza eskatu. Idoiak baratzea dauka. Eta bertatik urazabate bateko esango diot, eta horrela entxalada prestatuko dut. Eta afaria prest izango dut. Nik horren ordez jirafa txikia utziko diot eta elkarrikin. Atzean dauden denbora pasak egingo ditugu. Primeran!